Kaixo eta ongietorri berriro ere hiri baratzea saio honetara. Nekazaritza eta nekazaritzaren inguruko istorio, kontu eta bitxikeriak ezagutzeko prest, gu behintzat bai, zuei helarazteko. Gaurkoan zer ikusiko dugun? Bueno, lehendabiziko bidaurretara joanen gara. Bertan, Aingeru eta Barrekin batera, erremolatxak landatuko ditugu. Ondoren, Mikel Etxegarai bere lankidearekin tomateak jasotzera joanen gara. Baina gaurkoan ez ditugu tomateak jasoko. Tomateak kimatzen erakutsiko digu Mikelek. Gero Iruñara eginen dugu salto, eta bertan, kontsumo talde baten nondik norakoak ezagutuko ditugu. Jateko kontsumo taldea hain zuzen ere. Oskarrek emanen dizkigu xehetasun guztiak. Eta azkenik, gure saio guztietako baratzeko pikuak atala, Inigo Segurolaren eskutik. Gaurkoan, denboraldiko loren desberdintasunen inguruan arituko zaigu. Dagoeneko apunteak hartzeko prest izanen zarete, ezta? Gu behintzat saioa hasteko prest gaude, beraz, has gaitezen. Aingeru, ja etxean bezala gaude bidaurretan, Bai, ikusten dut. Ez dakit nordan nongoa, ja. Askotan etortzen gara, asko ikasten dugulako zuekin. Bueno, pozten nahi. Gaur ere ikastera etorri gara. Oso ongi. Zer gaur? Gaur remolatxak landatuko ditugu. Remolatxak? Oso gauza erraza. Bai, zuentzat dena da erreza. Bueno, igual ohituta gaude eta... Claro, baina denak badu berea. Bai, orain oso garai ona da remolatxak jartzeko. Bai, abuztuan gaude. Hori da. Eta berez udazkenari begira, jasoko ditugu udazkenean. Oso ohitua gaude, denetari jarri nahi dugu gure baratzetan, baina ez da proposa. Batzutan ez, batzutan, segun batez ere klimaren arabera, lurra eta klimak baldintzatzen du asko. Orduan, bidaurretako remolatxak izanen dira oso onak. Oso onak. Orduan, bueno, lurra dagoeneko prestatu dugu, oso garrantzitsua lur on bat prestatzea, beti bezala. Goxo-goxo jartzen duzue oea zuek, Hori da, bai. Barazkiaren oea hemen. Hori da, gero sustraia ongi garatzeko oso beharrezkoa da. Orduan atzo landu genuen oso ongi, gaur presa edukitzeko, komeni da beti denborarekin gauzak egitea, ez presaka, baizik eta denborarekin. Orduan, bueno, ikusten duzuenez, ongi landuta, bai, badauka azpian ezetasuna ere ikusten duzunez, tempero pixka bat, marra ongi ikusteko. Tempero deitzen diozu ezetasunari, Bai, da, bueno, temperoa hemen da, deitzen zaio da lurraren egoera bat. Bale, ados. Ezetasun puntu bat dauka, eta esaten zaio tempero ona eduki behar duela lantzeko. Temperoa edo oso garrantzitsua da. Lehorregia balego edo alderantziz kontrakoa, Bai, ez da komeni. Beti tempero onarekin landu behar da. Eta hau badago. Bai, oso ona dauka. Orduan, bueno, beti bezala jarriko dugu kordela. Kasu honetan, hartuko dugu erreferentzia bezala letxuga ilara hau. Bai. Jartzeko, paralelo jartzeko, xuxen jartzeko, markatuko dugu, adibidez, bat eta bi esku edo, Bai, segun horren atzamarra den, Aingeru. Segun horren atzamarra, gehiago edo gutxiago. Baina bai, utzi behar diogu tarte bat, bi gutxienez, izango dira 40 zentimetro edo, zergatik, letxugak azkenean hartuko duelako bere lekua, eta remolatxak ere, berea, remolatxa ez da, letxuga bezain beste garatuko, ez du bain beste espazio hartuko, txikia egingo da, baina, hemen jarriko bagenu, hasiko zireno borrokan, ez dakit nola esan, bata besteari zorratzen. Baina gero adibidez, hemen beste hilara bat nahiko bazenu, ez duzu horren beste jarri beharko? Ez, 30 zentimetro, hurrengoak 30 zentimetrotara. Orduan, hasiko gara, jarriko dugu kordela. Bat, bi, bai? Bai. bat edo.
Bueno, hortxe daukagu, bai. Bai? Eta orain hartuko dugu markadorea. Eta, Bai. ikusten duzu, Bai, ikusten da lurra gainera. Hori Zuk da. diozun tenpero hori. Hori da, Bai. oso garrantzitsua da, Bai. ikusteko, marraun ikusteko azpian ezetasun puntu bat eukitza. Goikaldea lehortua, baina azpikaldea ezetasunarekin. Horregatik atzo landu genuen eta utzi diogu gaurko eguna Goiko hori lehortzeko. goiko geruza lehortzeko. Oso ongi. Vale? Ze azkarrak. Horrela egin beharko dugu dena. Baina apunte asko hartzen ari naiz ni, Bueno. Ez dakit gai izanen naizen heldu den Neguan urtean. ikastera. Baita ere apunteak aingeru, ikastera. bai. Eta udaberrian ja nire baratzea jartzera, ez? Hori da. Aurregia den. Hemen dakagu remolatxa, Bai. Hau erositako landarea da. Egin genezaken erein ere, baina garai hontan, batez ere Euskal Herriko alde hontan, bai, nahiko, bueno, hegoaldera edo bai gaude, bero asko jotzen dut da badago arkakuso bat, udan asko izorratzen duena. Orduan, kao, landarea, ereiten dugun landare hori hasten danean oso osto ahulak ditu eta hil dezake, osea, arriskua asko dago hiltzeko. Orduan, hobe da, landarea egina erostea. Bai, udazken aldera, bai erein daiteke, bai, zatia arkakusoa, beroa jaisten da eta ez dago arkakusorik. Orduan ereitekotan hobe ondoren, udazken aldea. Bai, edo udaberrian. Freskoarekin, ez dakit nola esan. Beroarekin beti agertzen da arkakusoa eta hiltzen du. Baina horrela ja badu indarra sobera arkakusoari aurre egiteko. Gainera takoarekin etortzen da, badauka bere babesa hemen, garatu du bere sustraia. Orduan ja jaten gara ziurtasun batekin. Orduan oso erraza, hartzen dira bat, hiru, lau, bat, bi, hiru, eta da, 30 zentimetro, batetik bestera, hiru eta lau, eta ilara batetik bestera 30 eta landare batetik bestera ez du asko... Asko ez duzu utzi? Ez, letxuga baino gutxiago. Gutxi gora bera hortxe. Bale? Zenbat, ez izango dira 15-20 zentimetro. Bai. Gutxi gora bera. Gehiago ez du behar. Azkenean erremolatxa, saltzeko ere ez da komeni oso handiak izatea. Orduan, tamaina txiki bat, o ertain batekin, aski. Du espazio gehiagori behar. Gainera honek ematen dio baratzeari beste kolore bat. Hombre, politia gelditzen da, ez? Oso polita, bai. Bai, gorria eta bai. Claro. Bai, gustatzen zaigu asko koloreaketan hasta oso garrantzitsua da. Baina ez biztarako bakarrik diozu. Ez, hori da, izurriteaketan hasteko ere. Bira. Izurritek, eltxoek eta ikusten badutena kolore berdinekoa, errazago gerturatzen dira. Baina, hausten baduzu, ez dakit nola zen, koloreak eta biztak eta, orduan, ez dakit... Erotzen dira pixka bat gehiago. Pixka bat, bai. Vale. Hori da. Beste lau jarriko ditugu. Holaxean. Vale. Eta orain, aitzurrarekin Txak. sartu. Sartu eta listo. Ematen dut azkeneko kolpetxo bat hemen ere, pixka bat estutzeko lurrarekin baita ere kontaktu hori bai bermatzeko edo. Ez dakit gure mikroetatik sartzen den zure aitzurraren soinua lurrarekin egiten dena, baina zoragarria da soinu hori. Ze pena etxaudetela bertan. Etorri bida horretara. Bueno, ez da oso ohikoa ja entzutea, bai. Zer den maina ez da? Bueno, baten bat jarri dugu, ja. Jode, hortxe dauzkagu,
ja jarritak, Listo, orduan. listo, eta orain ura, bota barko genieke. Txorrota pare batekin, eskuz egiten Nahiko. badugu, bestela beste sistemekin, baina, bueno, ura bai oso garrantzitsua. Claro, zuek urtea daramatzazue eta Bai. badakizue Baina zer doan, zer ez doan. gomendatzen du begiratzea eta pixka bat behintzat badaude landarearen atal ezberdinak kontutan hartzen dituzten egutegiak, bai sustraiak, hostoak, Pentsa. fruituak eta loreak. Bai, horiek dira lau atalak, orduan adibidez letxugak landatu nahiko bagenitu, Hostoei begiratu. hostoei begira, hosto egun batean jarri. Bale, bale. Ni Asko hor ikasten ari hor naiz. botatzen Bai, dut bai, eta bai. nahi duenak, Oso ongi. Oso hartu ongi. dezala. Bueno, erremolatxa. Bai. Itxeimerko dugu entxalada jateko. Bai, pixka, bai. Jabete pare bat edo. Horregatik. bai. Bueno, Bai, eskerrik asko, Ez da, Aingeru ez da. plazerra. Vale, nirea. Mikel, gaur zurekin ere ez dakitze zertarako mandiazu, no? Pelukerira. Pelukerira? Bueno, txima batzu bakizu, Bai. Zein Hori bardu ez honekin? daukitzen. Zein bardu, a ber. Kimatuko jugu, edo inausi edo erderaz Bai, podar, bai. tomatia. Bueno, Tomatia. dugu edo dut? Dugu. Zu, dugu? Bai, bilek. Ez dakizu zer esan duzun. Ja, desente Vale. gontzara baratzetik, ja ikasu beharko duzu pixkat. Azterketa bat egiten diazu orain eta ez dakit gaindituko nuken ere. Bueno, Bueno, zein behar dugu, venga, ariz, tomatea. ariz ikasten da. Vale, Ariz. vale. Bai, tomatea kimatu. Eta tomatea Ederra dago, eta zertako? ederra goteko, Ah, bai? edo jarraitzeko ederra Indarra egoten. emateko, bai? Bai. Osea, Bertela galtzen du kriston Vale. aldakaitzak edo broteak botatzen ditu. Ja. Eta horiek moztu behar dira xuxen joateko eta gero sokan zehar gora Ikusten joateko. dut, ari zarela sokan zehar, Bai, bai. zuek sartzen Bai, duzue hor. hau, bai, egin dugu gorakarian estruktura bat kainekin eta Hemen bambua edo. Hemen egonen da ere Tomasen eskua, seguro. Bai, Tomas, Ah, amigo. dena Tomasek egin du. Zakitakizue, baina Tomas da Mikelen lankidearen Aingeruren aita. Eta Tomas askotan egoten da hemen. Jota fuego, Bai. jota su. Orduan hori egin, Bai, kimatu, eta egingo nuke, adibidez, hemen edo zein ez, noski. aldakaitz handia dagoela ikusten dela. Zurtoina, Zurtoina, zurtoina bai. jaten da, eta zurtoinetik hostoak ateratzen dira. Nik alde esan nuke, bakoitzera. beira, kasu honetan, zurtoina gora doanoa dela. Baina ez da, ez? Ez. Zergatik? Hori txupoia edo, bueno, azkenean xuxenen dagona gehiago azituko da adibidez. Hori beti. Goraka doan xuxenena, Bai. gehiena. Eta adibidez hau, gaizki dagoelako lotua edo, bueno, Ah, osea, baina buelta txiki bat eman balin bagenuen, zein erran zenuke. hombre, claro, orain ja zuzenago ikusten dut, hau. Hori da. Baina aldaketa hau egin ez pasanit, zein da niretzako diferentziatzeko modua? Hori. Hostoak, zurtoinan zehar, hostoak ateratzen dira. Eta hostoaren, esaten alda, besapetik edo, ez? Bai. Bueno, axilatik erraten dela erderaz, Bai. ateratzen da aldakaitza. Vale, eta hori kendu egin beharko Bai, litzateke? hori, Fuera. taka, moztu. Hori fuera? Eta lurrera. Inoiz ez utzi hostoen gainean edo, azkenean aldakaitz hori idortzen denean, Bai. ezetasuna ematen dio hostoari, eta hostoari, tomateren hostoari ezetasuna oso gaizki Claro. dijoa. Onjo hartzen duelako segidan. Ikusi dut ezetasuna hartzen duena azpitik doala zuen kasuan, lurretik doa, ezta? Bai. Ez dugu goitik botatzen ura bakarrik landatzen dugunean. Landatzen dugunean bai, lur guztia bustitzeko, Ja. ez zonaldeka. Vale. Eta hori, adibidez, jarraituko genuen honetan, hemen txiki bat dugu, hau Horiek behatzarekin. eskukin, ez? Tita. Bai, behatzarekin. Hemen- Lorea duten hauek dira Hori da, beti, zurtoin hori. bai. Hori utzi behar dugu. hori. Lorea ematen badu ona da. Ezberdintzeko zurtoina zein den eta aldakaitza zein den, Vale. beti zurtoinetik lorea lehenago ateratzen da. Orduan, jarraitu beharko dugu lorea nondik ateratzen den, taka, nondik. Vale, Hau, hori kanpora. kendu beharko Hori bai. litzateke. Tomateak ere asko entzuten da, ezta? Tomatea izorratu di, tomatea, ez dakit zer. Zerk izorratzen du tomatea? Gehien bat, landarea, onjoak, ezetasunak. Onddoak, ezetasunak. Vale. Eta gero fruituan, Bai, badago polilla edo euli bat, bai.
ziztada egiten diona, eta har txiki bat ateratzen da, eta karo, jaten duen horretatik usteltzen doa. Bale, baina hori ja ari gara tomatean Bai, sartzen den arre, fruituan. Fruitua, karo, azala zulatzen dio, orduan behin azala babes hori galduta, ja haragia... Eta zer egin dezakegu horren aurrean? Ba hori badago bakteria bat, bai, bakteria natural bat, Bacillus izena, Bacillus zu bastante bazilutzen diazu. Bai, pixko bai. Bacillus thuringiensis, bai, izena du, pixka tarrara izena. Eta hori lepidopteroen kontrako edo, bueno, eulien kontrako bakteria bat da. Eta gero badago beste har handi bat, ja jaten duela erabat, fruitua. Tomatea, osea, fruitua. Har berde bat da. Eta gu gero inbernaderoan igual ikusiko ditugu biltzean fruitua, bai. Eta baduzu tomatea jasotzeko? Bai, hau berde, oraindik eguzkia behar du honek ere. Hori da, kanpoan dugunez, hau gure hazia, edo, bueno, etxeko hazia dugu. Eta mantentzeko ez dugu inbernaderoan sartu nahi izan besteekin ez nahasteko. Beste barietatea batzuk baitugu, barruan. Hau da zuen hazia, eta barruan jasoko duguna beste... Beste bat, bai, erositakoa. Bai, pixka bat komertzialagoa fruitua, gogorragoa, azkenean hau etxekoa denez hau arroxa moduko bat da. Eta ur gehiago dauka, ez da hainen haragitxua. Orduan, karo, oso erraz apurtzen da. Apurtu edo, bueno, markatu. Orduan, ja, biztarako ere, komertziatzeko berarekin zailagoa, delikatuagoa. Ikusi duzu ez dudala erabili? Venga. Joan bergara bestea jasotzera, Mikel? Venga. Zein. A ber, baina ez dakidala zein, a ber, esan dugu, hau lore hau baldin bada. Espirago dauka, beste lore bat. Hau da kendu beharko nukena, ez? Hoi da. Hau da. A ber, hemen bertatik, klaska. Eta lurrera, ez hemen. Froga gainditua. Gainditu dut. 9 bat. 9? 10erako zer behar nuen? 10 sobera da. Bai? Venga, guazen beste tomatea jasotzera, Mikel. Guazen. Oskar, jateko kontsumo taldea, zarete zuek, noiztik antzaudete Iruñan hemen Aldezarrean? Duela 11 urte, 2008an sortu zen taldea da, eta pixkanaka hasi zion dena. Suposatzen dut hasiera batean, etxe edo famili gutxi izan entzinetela, bai. Asmo berarekin elkartu, nola batzen zarete edo nola izan zen hasiera hura? Ni urtebete beranduxeago hasi nintzen, lehenengo taldea ekologistas martxanen barruan zeuden batzuk, hasi ziren nolabait nola praktikara eraman sinisten ditugun gauza horiek, eta konsumo taldea hola sortu zen ekoizle ekologikoei eta gertukoei erosteko asmotan. Orduan, oinarria, zuen filosofia hori da, kontsumitzea gure gertuko produktuak esan dezagun, zeren hemen denetari dago. Bai, gertukoa, ekologikoa, batzutan zigilua dute, beste batzutan ez, eta zuzeneko harremana. Hori ere oso garrantzitsua da, guk haiengandik ikasten baitugu eta guk haiei ematen diegu leialtasun bat. Haiek badute ziurtasun bat, nun astero edo hilabetero badakite haien produktua salduta egongoela, eta orduan haiek zentratzen aldira haien ekoizpen lanetan edo haien proiektua hobetzeko asmotan. Ez dute, gure aldetik ez dute hainbeste lan komertzial egin beharrik. Bermatua dute zuekin, bai, eta esperimentatu nahi badute produktu batekin, edo beti hor dugu, noski bai. Osak, zuek ere laguntzen diezue beraiei, beraiek zuei laguntzen dizueten. Bai, bisita, noiz behinka bisitaren bat egiten dugu, haien gandik ikasteko nola ekoizten diren haien produktuak, nolakoa den haien baratza, haien animaliak. Jaten duzuen guzti horren prozesuaren jabe zarete, badakizue. Nola hasten den eta nola bukatzen den prozesu guztia. Bai, eta hori gure filosofian barne dago. Gu jakin nahi dugu nola ez bakarrik zer erosten dugun, baizik eta nola dagoen egina. Aipatu duzu, eta gainera izena hala duzue, jateko, eko bukatzen dena, eta zuen filosofia horren barruan gehiena ekologikoa dela behintzat, hori da zuen oinarritako bat. Bai, denak dira ekologikoak, batzuk igual ez dute zigilurik, esplotazio txikia direlako,
baina denak dira esplotazio txikiak eta naturaz zaintzen dute. Eta nola antolatzen zarete? 25 familia antolatzea, astero etortzen zaizkizu hornitzaile guzti horiek, ez da erreza izan, badaude produktu batzuk, gure hornitzaileak etortzen dira ostegunetan, normalean 10-etatik 12-tara, tarte horretan. Badaude produktu batzuk astero etortzen dienak, barazkiak, esnekiak, horiek astero etortzen dira, beste batzuk berriz, adibidez, haragia, edo eztia, edo laranjak dauden garaian, horiek hilean behin etortzen dira. Eta beste zenbait produktu, ardoa, ez dakit, hori agian 3 hilean behin, edo arroza, edo horako gauza. Eta zuek eskatzen duzue, dagoena eskaintzen dizuete eta eskatzen duzue nik aste honetan hau nahi dut, edo saskia betetzen zaizue, nola egiten duzue hori? Gure antolakuntzan norberak eskatzen du nahi duna. Bai, taldean sartzen denari konpromiso bat eskatzen zaio, hemen ez gaude 12 erdi arraultza astean eskatzeko eta listo, horretarako ez zara sartzen hemen. Filosofia da, ahalik eta erosketa gehien taldearen bidez egin, volumen hori lortzeko eta proiektua erakargarria izateko ekoizleentzako ere bai. Orduan, baina jendeak askatasuna du nahi duen kantitatea eskatzeko eta nahi duen produktua. Orduan, guk lana banatzen dugu gure artean, orduan demagun batek kudeatzen du barazkiak. Orduan egingo du, igandean edo astelenean esango du, aste honetan dago kalabazina, melona, azelga, tomateak, ez dakitzer. Eta orduan Excela pasatzen du gorritik berdera. Orduan jendeak badaki eskatzerik dakala. Jendeak badaki eskatzea dakala eta astearte goizean ixten dela epea. Zeren asteartean arduradunak pasatuko dio eskaera hornitzaileari eta berak ostegunean ekarriko du. Ostegunetan egiten duguna da persona batzek hartzen du ardura, 25 garenez, gutxi gora beha urtean bitan tokatzen da, gaur ni etorri naiz, Beñatekin. Orduan, gure ardura da produktua jaso, ordaindu, eta banatu bakoitzari bere saskian. Hotza behar duena frigorifikora joango da, etiketa bat jarriko diot, eta beste gauzak saskian utziko ditut. Gero bakoitza, komeni zaion momentuan, etorriko da... Eta ja prest dauka saskia. Eskatu duen ura, eskatu zuen ura, prest dauka. Aipatu dugu produktu ezberdina dituzuela, hornitzaile desente dituzuela, ze hemen ez dugu barazkia bakarrik ikusten. Ez nekia ditugu hemen denetarik ardoa... Aipatuko ditut batzuk. Bai. Bueno, kasu honetan, barazkiak berbintzana eta ziordietik datoz, garaiona da baratzerako, badugu hori kalabazina, berenjena, tomate, azelga, meloiak, Meloia? Ni pentsatzen nuen hegoaldean estatu mailan oten zirela, baina ez. Bez ez, hemen ere badaude eta goxoa gainera. Gero beste hornitzaile batzuk, demagun hori ziorditik ekartzen dugutena da zukuak, tomate frijitua, Zukua da, bai. Sagartzukua, hemen ikusten dugu Iberoko rellenoa. Bastandik ekartzen ditugu esnekiak, ekologikoan ari dira ere bai, anitzetik. Esnea bera, jogurra, batidoa, behigasna, orduan gehiago aipatzeagatik, Pirineotik ekartzen ditugu patatak eta haragia, urepeletik txerrikia ekartzen dugu, xole, aire, hori urtean bitan edo eskatzen dugu. Gero Nafarroako hegoaldetik ekartzen dugu arroza. Hemen Iruñerrian egiten da pasta, makarroiak, pasta martinelli. Orduan... Hartzen duzu eremu... Bai, berrogei bat. Erdian gaudela kontuan hartuz, ez dira horrenbeste kilometro egiten direnak. Ez, urepeletik nolabait argelasera, hartzen da, gero laranjak, Alzirako kooperatiba batek saltzen digu, ekologikoan ari dira, eta badute oso proiektu politan. Oie dira oso... Gauza puntualak, bai, baina euneko 95 Nafarroatik elikatzen gara, eta gero pixka bat
hori, kanpotik gutxi ikartzen dugu. Jo, Oskar, oso interesgarria zuen proiektua, oso landua ja, urteek eman dizueten, esperientzia horretatik. Eta ikastekoa. Eta gure asmoen barne ere da laguntzea beste talde batzuk sortzen, beste adibidez Antsoainen sortu berria da bat, eta guk beti prest gaude urteetan ikasi dugun hori konpartitzeko, eta gu beti ere prest gaude noski besteengandik ere ikasteko eta... Animatzen ditugu orduan, gure ikusleak. Bai, nahi duena Animatzen zaituztegu, kontsumo taldeak sortu, gurea Bai, eta ere aipatzeagatik ere, ontziak alik eta gehien hemen dugu esne ontzi bat, edo ezti ontzi bat, edo arrautzena berrera bitzen dugu. Orduan nik somatu dut, honetan hasi ginetik, askoz zabor gutxiago sortzen dugula, askoz gutxiago. Zenbat gauza egiten diren, gauza bakarra pentsatuz, baina zenbatean eragiten dugun, ezta? Bai, azkenean guk konsumitzaile gisa badugu poterea handia gure erabakietan gauzak nola diren izateko, orduan gure aukera da edo supermerkatu handietara joatea, edo gertukoa, edo azokan, beti ez da izan behar konsumo taldean, azoka ere aukera badaude era asko, baina gurea da era bat. Hori da. Mila esker, zuena azaltzeagatik, Oskar. Eskerrik asko. Vale, mi esker. Gaurkoan, gure lorategira hurbildu gera, lur paisajistaken egoitzan, lurgarden deitzen dugun lorategi hontan, dagoen lorategi horian gaude, eta hemen ikuste zuen landaketa guzti hau, batez ere landare bizikorrekin egineko landaketa bat da. Landare bizikorrak inglesek asko menderatzen dituzte, eta behaiek sortzen dituzten olako espazioai deitzen zaie mix border, arriete mixto erderaz, eta hemen hori landare bizikor desberdinak nahasten dira loraldiak luze iraundezan. Hauen artean baitere, denboraldiko edo urte bateko landareak badauden astuak, eta baita ere bianualak. Zein da hauen arteko desberdintasuna? Az gaitezen, urteko edo denboraldiko landareen ezagutzakin. Kalendulak ditugu. Kalendulak, printzipioz, urte bat iraute dute. Urte bat iraute duten landareak badakite, negua iristean, edo bere zikloa bukatzean, galdu egingo dirala, hortaz, beraien presentzia edo iraunkortasuna bermatzeko, hauek lora pila bat egite dituzte, eta lora horien ondoren hazi pila bat uste dituzte banatuak. Hazi kopuru handi horri esker, bermatua dago hauen iraupena denboran zehar. Eta hauek eskaintzen digutena da, loraldi oparo bat, baina hori bai. Urtero, erein beharko ditugu berriro, eta horrek eskatzen dugu baita ere, beti lanean egotea. Kalendulak ja bere loraldiaren bukaerara iristen ari dira, eta lora buru bakoitzaren atzetik hazi mordo bat utziko dituzte, landare berriak atera ditezen. Urteko landareak, sasoi bat iraute duten landareak. Urteko landareak alde batera utzita, guazen bianualak zer diren aztertzea eta ikustea. Hau da kukupraka. Kukupraka, digitalis latinez, dedalera erderaz, gure basoetan ateratzen den landare bat da, eta bere zikloa 2 urteetan osatzen ditu. Denboraldiko loreak urte batean. Honek 2 urte behar ditu. Lehendabiziko urtean, hazia normalean udaberrian erein, udaran garatzen da, eta urtea pasako du ostoak garatzen eta nolabaiteko oinarri sendo bat egiten. Eta ja da, urrengo urtean, negua pasata urrengo urtean, ostaje sendo hortatik, erditik, lora zurtoinaterako da eta loratuko da. Honek zesan nahi du, 2 urte behar ditula zikloa osatzeko, baina behin loraldia bukatuta gero, landarea hil egingo da, desagertu egingo da. Eta hemen gelditzen dira, hazi buru guztiak, hazi txikiz beteak, nolabait edatu, eta behaien iraupena denboran bermatzeko. Urteko denboraliko loreak, bianualak, eta orain bukatzeko bizikorrak. Bizikorrak, erderaz bibazes, perennials in English, nolabait
landareak urtero loratzen diranak, hauek ez dira urte batetik bestera edo 2 urtetik behin galtzen, denboran luze irauten dute, loraldi nahiko oparoak eukitzen dituzte, ez denboraldiko eta landare bianualen loraldian bezain loraldi oparo eta luzeak, ez? Baina, honek daukana da, ziurtatzen duna da, urtero berriro aterako dira ez egin gabe. Hau da, tritoma, nifofia, kolore horiko landare bizikor bat, ostajea hemen du, orain loratzen nahi da, lora berriak hemen datoz, lora pasala, lora zurtoinak moztu egin beharko genituzke, eta ostajea bertan mantenduko da, negu guztian zehar, eta hurrengo urtean berriro loratuko da. Inglesak dira landare hauekin hobekien lan egiten dutenak. Eta benetan zaila da. Hemen saiakera batzuk egin ditugu, asko ikasi dut bidean, lan asko eginez, eta egia esan nahi da jardinaitzako munduan gehien gustatzen zaitena. Landare bizikorrekin lan egitea. Kontuan izan da oso zaila dela. Nifofia tritoma hemen bado beste bat, altxemila moiz. Landare hau baita ere, orain loreta dijoa, ostaje oso politia du, eta landare bizikorra da. Eta hau bezala, hemen badira, pila bat. Ikasi nahi dunak, etor dadila bisitan. Venga, eta gaurkoz ez zer gehiago, ikasi gu zerbait. Denboreldiko lorak urte batez bakarrik iraute dute, bianuak 2 urte behar dituzte loretako, eta bizikorrak luze irango dute gure artean. Horren arte.